Amaikagarren dageria lortu, buelta bat gora, konte bat, eta goian da. Txalo beroa, amaika jasoaldi, Joseba Ostolazak egindako lana. Eta hasi da bere lanean. Horrikoa, paparrean gora, beste kolpe bat, eta goian, dotore asko lehenengo jasoaldia. Bederatzi garrendan bila Ordikoa. Kolpe bat, eta goian. Ja, txalo batzuen behar zitu jasoaldi horrek, Ordu bigarren jasoaldia, Aba Bernat. Uy.